ambizioan osarten auki da. Nik lehengo gunien errapasoa egin eban deskargo egiterakoan alderdi barruan, azkeneko urtean ze lorpen egon dira, eta barreto autogobernuan bebai nortzuk egin dabez mugimendua. Euskal Alderdi Jeltzaleak egin ditu. Nuke korri dau, esan nahi dut, instituzioak sortzea estatutoa, emeko gure, oinarrizko erakundea, baita ere Osakidetza eta Barnok sortu ditu. Eusko Alderdi Jeltzaleak batez be, beste alderdirekin batera Eusko Alderdi Jeltzaleak. Ezker Abertzala bertan ez da egon, kontra. Nik gogoratzen dut, el gobierno vasco ongadillo, da lurraldetasuna, da arakunde haiek ez zutela desertarako balio, Ibarretxe plana aurkeztu zanean, hor zer esan ambiziosoa, Ezker Abertzaleak emonean 3 boto aldeko, 3 kontra. Zero. Eta orain ambizioa, orain zer da, el año zero, oin hasten da bizitza, oin korriketan hasi behar dugu baten batek prisa daukolako, orain arte mondiran pausuak, eta neu lehenengo pertsona esango zut, zirrikitu bat egondan bakoitzean, horri bihinaz bultzatzen eta autogobernoa zabaltzen. Eta ez dut zalantzarik eukiko, oraingoan be, posibilidade badago aurrera bultzatzeko, baina moten dau, batzuentzako hau dala, hilala biziko gauza bat, ez da, oin da momentua eta besteri, batzuk egon gara urteetan eta urteetan autogobernu hau lehenengo sortzen, gero indartzen, eta gero zabaltzen, eta jarraituko dugu, ongietarriak, orain besteak, baina egin da igusan gauzak tentuz eta ondo. Eta arrakastatzua izan daiten, adostasuna behar da, baina adostasuna horretara heltzen da, lasai eta isien, ez medioetan egun baten bai eta hurrengoan bebai hitz egiten.